Aitaren eta Asamonaren eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, sentideok, aitortu zagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak bakatien eraman gentzala etiko bizitzara egin dezagun doiz. Feredun guztien atzai eta gidari zelan jainkoa, zuk jarri zenuen Sanfermin gotzaia zure herri santuaren buru, eta evangelizatze egin zatidez martirien palma adarrez ospetsu egin zuen. Ema eguzu, haren otoitzari esker, hitzez irakatsi zuen fedea zaintzea eta bizitzaz agertu zuen bideari jarraitzea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin batean, jainko garregi bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, jaunaren espiritua nere gandago, jaunak gaintzutu bainau, jaunak behartxuen berri ona ematera bidali nau, bihotz urratuak sendatzera, katiguei barkamena osegitera, eta giltzapetuei askatasuna, jaunaren garraziotea eta gure jangoikoaren mendeko eguna osegitera. Negarrez daudenak poztu daitezen eta alaitu Siongo atxekatuak. Jaunak esana. Kanta jaunari jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, egiaz diozuet, gari alea lurrean erori eta hiltzen ezpadan bakar gelditzen da, baina hiltzen bada alea ugari ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, eta bere bizia gorroto duenak mundu hontan betiko bizitzarako gordeko du. Nere zerbitzari izan nahi duenak jarrai bezait, eta ni naizen tokian han izango da nere zerbitzaria ere. Nere zerbitzari egiten dena goratu egingo du nere aitak. Jaunak esana. Gaurkoan, uztailaren 6ean, Elizak martirio bat ospatzen du, Santa Maria Goretti, italikoa, eta bihar gure Eliz barrotiko zaitarietako bat dugu, San Francisco Xavierrekin batera, San Fermin, eta gaur San Ferminen bezpera ere gogoan hartzen dugu gure liturgian. Kontutan izan da, baita ere hasierako Nafarroan egon duzen evangelizazio hortan, esan genezake gehien seinalatu zen pertsona izan duzela Fermin.
oso posible da garaiatako konbertso bat izatea, batalioa jaso, baina gero obispoa eta martir izatera aiatu zen. Eta batez ere, behitz esango ditut, martirizaren inguruan. Pentsatu behar dugu, lehenengo mendeetan, batez ere, santu bezala, konsideratzen zirela martiriak. Hau da, fedearen gatik, edo karibadearen gatik, edo Maria Gorettiaren kasuan, esatu baterako kastigadearen gatik, hil egin zituzten pertsonak, bizia emateraino eutsi ziotenak. Hainbeste jende, bere fedearen eusteagatik bizia galdu izan duela, bai hasierako mendeetan baino, mende guztietan zehar. Batez ere kontutan izan da, Jesusek emandako ejemplu edarra nola segitu duten asko. Martiritzarekin batera, dijoaz alde batetik, fedea estimatzea. Eta gainera asko estimatzea fedea. Mundu ontako gure bizitza baino gehiago. Bestetik ere, martiritzarekin batera dijoaz, jangoikoarengan esperantza jartzea. Hau da, martiriak guk ez ditugu konsideratzen halako eroi batzuk bezala. Ejerzito batek, bere eroiak edo bere alde borrokatu dutenak nola ere kontekoratu egiten dituen bezala, kementsuak izan direlako, adoretsuak izan direlako, guk martiriak ikusten ditugu, gu bezalako pertsona ahulak eta mugatuak, baina jangoikoak bere indarra eman diena, beren ahulezian ere indar hori, jangoikoaren indar hori agarraren. Horregatik, martiriengan guk ikusi dugu batez ere, kristauok jangoikoaren indarra. Bestetik ere martiritzarekin batera, nahita nahiez maitasuna, karidadea batzuta, zerbait martiri izango dira, zuzenean karidadearen gatik, maitasunaren gatik, beste norbaiten ordez, beren biziak eman izan dituztenak. Bestetan, akaso fedearen gatik dituzten, baina beti maitasunez. Hau da, martiritzarekin ez daiteke elkartu gorrotoa, mendeku gosea, beste kontrako borondatea. Jesusek horren ejemplu bikaina eman zuen gurutzean, bera torturatu zutenei eta hiltzen ari zirenei, eta gainera burlatuz bera hiltzen ari zirenei barkazioa eskeniz. Maitasuna eta barkazio ere, esan dezaketetik eskutik dijoa zela. San Esteban edo martiriak ere, ejemplu edarra hori eman zuen bera, harrika hiltzen ari zirenei barkazioa eskeniz. Eta historian zehar martiri asko izan dira, hori zuzenean adierazitenak barkazioa haiek hiltzen ari zirenei. Hau da, gorrotoa maitasunaren bidez edo maitasunaren esker menperatuz. Horixe da, baita ere martiritzan ezinbestekoa dugun beste ezaugarri bat. Eskatzen dugu gaurkoan Santa Maria Goretti eta San Fermini haien laguntza. Guk ere fedea estimatu dezagun biziki. Guk ere gure esperantza, gure konfiantza jangoikoarengan jar dezagun. Eta guk ere bizitzan batez ere besteak maitatuz saia gaitezen bizitzen, saia gaitezen. Eta egin izan horren gure eskakiak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan munduan zehar, beren fedearekin pertsonituta bizikiran guztien alde jakoikoak indarra eman dezaien eskabezaileko jaunari. Eta gure irakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko mensaxatuan bereziki gogoan hartuko ditugu, Lorea
Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin, Maricruz, Paraiba eta Luisen Borrako eta Arriago hildakoak. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde ezaten eskatezakeko jaunari. Entzunen eta hona bihotzez egiten bizkizun eskakiak Jesu Kristo gure jaunari bitartez.
Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta bizuera gogoratuz, biziaren ondia eta salbamenaren ekarrizan, eskaintzen bizkizuko zuri eskerrak duenez, aldarean zure sartutzari onartu behituzulako, eta balik eskatzen dizugu Kristoren gorputz hartzen ditugu, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabagurik dagoen zure izan, eramazu Itaskusora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna biziko itxarotenean bandiran gure semedeak eta hitako guztiak, bereziki Lorea Sakasti beltzak, Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin, Mari Cruz, Arriba, Eugene Bombard eta Arriango hildakoak, arritzazu zure orpegiaren atetan, erronkizak izkigu horren, guzti eta Gregorio Sakasti beltzak. Erronkizak izkigu horren, guztiok betiko bizitzen itxenezagun, jangoikoaren ama Maria Joaksuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santu egin eta gizati guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alduztik horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerretan izena, sanaren izabedek zure izena, edo begi zure erreinoa, egin begi zure nahian zegoan izena gure ere, emaik izudor gurtako horiak, barkatu gure zorrak, gure zure zorri bazitzen zure izeno, eta ez gomendatu eman, baina eta atera gaitzazuk jauna, gaitz guztietatik emain duzu bakea gure dutan, zure erronkiari eskerpenak garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei bakea uzten dizuet, ere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea egizuekin eta eskurik eman duen emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren indotxa, zuten zen Ona hemen jangoikoaren indotxa, ona munduko bekatuak intzen dena, zorion suak jaunaren indakituak. Jaunaren Sir,
egin dezagun otoinaz. Mugarik gabeko zure maitasunaren doaiez jarraitu gaituztu jauna, egizu lortutza gura salbaren fruituak eta bizi gaitezela beti zu gure zen. Jesu Kristo gure jaunaren batez gaurkoan hilda Niebesteko etxean eta bere aldeko hiletan izentzunak biak izango dira atxaldeko bostetan, ez biak izan atxaldeko bostetan izan. Jauna zuekin, bere ikaz zaitzatela jainko guztia dunak